napoka iria zaete zuek. Nola esango genuke, oso talde soila, ez? Barren-barrendik kantatzen duena, musika tresna dezente jotzen dituzue, baina bada bat oso berezia dena, izan ere Mirenen ahotsa musika bihurtzen baita, ez? Musika tresna da, zure ahotsa. Bai, saiatzen naiz behintzat tresna bihurtzen. Tresna bihurtzen, ez da? Bai. Bigarren diskoa hartuta zabiltzate, batetik bestera. Bai. Eta gainera, airean sai honetarako oso egokia, izan ere arnasten ikasteko berriz. Bai. Ze esan nahi duzu, disko honekin? Bueno, gauza asko esan nahi ditugu, ez? Baina, bueno, indogu pixkate, utalde bezala ere pixkate geldi alditxo bat, eta, ez, hausnarketarako... Bai, izan da, etapatxo bat amaitzu da, eta berri baten hasieran, bueno, irudiero da, ez? Aha, eta horregatik arnasten ikasteko berriz, ez? Hori alde batetik, eta oso barruko gauza kontatzea dituzue beti, ez? Bai, zentxasinuak, eta, bueno, gure inguruan pasatzen dianak, eta... Tematika jakin batera junga bere, baina... Ze pasatzen da zuen inguruan? Badanetik, ez dakit. Ez dakit esaten egisa esan, baina bueno. Biruztasuna, barruko... Bai, barrura begiratzea. Sentimendu guztiak adierazten dituzue, oso era berezian. Batean da bestean ibilita zaudete, nazioartean ere, bai? Bai, egon ginen 2008an Japonian, Polonian ere egon da gaude. Bai, aukeratxo batzuk euk ditugu eta aprobetsatu ditugu. Bai. Napoka iria, atxerik gabeko iria, non dago Napoka? Napoka, Rumanian, Transilvaniako hiriburua da, Cluj Napoka. Eta, bueno, bezatik dator izena, eta, bueno, pixkat eraldatzeko, ero, bueno, guria pixkat eitzeko egin genduen, hori, atxiak kendu, eta pixkat gure izena bere ganatu, ez? Eta zer du bai di horrek zuen izena sortzeko? Hasi berritan, ni bertara junitzen ikastera, urte erdi batein aban bertan ikasten, eta ez dakit, justo hasi berritan zela geunden, izena ezakigun ze, hasi ginen izketan, da, bueno, suertatu zen. Politxa, belarri gabe politxa, Napoka. Aha, haizue, ba, zuen pieza bat eskainiko diguzu orain, ze eskaini behar diguzu? Kontra. Kontra. Letra eta musika, dendena oso kuidado handi zentzungo ditugu. Zuen letrek zer esan asko dutelako, eta musikak ere bai, eh? Jo, eskerrik asko. Benetan, nahi duzuenean, aurrera, ebetxe zaudete, eh? Airean gure etxe honetako eskenatokian, gaur gurekin, zuzenean, Napoka iria. Da ez ezetz.
da ez, ez ez. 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 Da ez, ez ez.